14-15 urte bitarteko gaztea zara, baltzenekien igerilekua eta gimnasia abono bakar batean eta merke eskuratzeko aukera izango zenuela aurten. 2024 urrian, udal gobernuak Barakaldo gazte abonoa aurkeztu zigun. 2025ean gazteek igerilekua, gimnasioa, spa eta bestelako bekuntzak disfrutatzeko abono merkea. Urtarriletik martxan egon bartzuen ere, gaur egun ez dago abono hori eskuratzeko aukerarik. Abono modalitate hau martxan ez jartzearen azalpenak eskatu dugu eta PNV-PSek propaganda egiteko astirik ez dutela izan argudiatu digute. Bestaldetik, gimnasioaren handitze obra lanak egingo direla azaldu dute. Aitzakiak aitzaki, errealitatea da gazteek horrelako zerbitzu integrala herrian disfrutatzeko duten aukera bakarra gaur egun pribatura jotzea dela. Aukera pribatu hauetan 200 euro gehiago ordaintzen delarik. EH Bildutik eskatzen dugu bonoa berehala martxan jar dadila eta gazteentzat irisgarriak diren kirol eskaintzak bermatu daitezen.